Kaixo guztioi, bideo honetan egingo dugu 2012ko ekainan agertu zen ariketa bat. Ematen digute irudi hau, eta esaten digute, espazioko zonalde batean daukagula eremu elektriko bat, 1000 newton zati kulumeko balioa, beraz eremu elektrikoaren balioa ezagutzen dugu, eta hemen eskegita daukagula esferatxo bat, esaten digute esfera horren karga eta masa zenbatekoa den, baina eskatzen digute ea zein angelurekin egongo den vertikalarekin. Horrelako ariketa antzekoak agertzen dira selektibitatean, goratzen bauzue, ja aurretik egin ditugu ariketa batzuk zinetan, esaten zizueten hemen genukala bisafla kargatu, baina azkenean ideia berdina da, azkenean bisafla kargatu bien artean sortzen zen eremu elektriko uniforme eta konstantea, bale? Ariketa batzuk agertzen dira zinetan eremua den eremu elektrikoa den uniforme eta konstantea, honetan bezalase. Aurreko ariketa batzuetan alfa ematen ziguten eta e kalkulatu behar genuen. Oraingoan e ematen digute eta alfa kalkulatu behar dugu, baina prozedura guztiz berdina izango da. Beraz, joango gara alfa kalkulatzera. Hau da gure indarren diagrama, alde batetik gure pilotak izango du ariak eragiten dion tentsioa, bestetik nola masa daukanez pisu bat izango du beruntz, eta azkenik eremu elektrikoa eskumara doa, baina gure karga negatiboa da, beraz, indarra eskerra egingo du. Indarra eskerra egin behar du, ze bestela pelota norabide honetan, eta norazko honetan egon beharrean bestean egongo zen. Horregatik jasuzenen jakin dezakegu indarra eskerra egingo duela. Bale? Hau isa ardatzaren gainean erortzen da indarra hau i ardatzaren gainean, orduan nola t ez den erortzen ardatz baten gainean egingo duguna da deskonposatu bere bi osaietan, t isa eta ti. Angelua erabiliko dugu sinua eta kosinua adierazteko, eta ondoren egingo duguna da hau honen berdina izan behar dela eta hau honen berdina izan behar dela oreka baldintzak betetzeko. Deskonposatu dugu t isa eta ti bezala, fijatzen magara nola alfa angelua hau den, t isa izango da t bider sinua. Zergaitik ez dagoelako angelurekin kontaktuan, aldiz kontaktuan dagoena da ti osagaia eta hori egongo da kosinarekin. Oreka baldintzak. Isa ardatzean indarrau eta indarrau berdinak izan behar dira. Eta i ardatzean indarrau eta indarrau berdinak izan behar dira. T isa eta ti ordezkatzen dugu honekin, eta F indarra izango da karga bider eremu elektrikoa eta pisua masa bider gravitatea. Bi ekuazio hauekin, daukagu ekuazio sistema bat, egingo duguna izango da lehenengo ekuazioa zati bigarren ekuazioa. Beraz, hau zati hau ematen digu, eta hau zati hau ematen digu. Zer gertatzen da, t eta t anulatzen direlaien artean, eta sinu alfa zatiko sinu alfa tangente alfa bihurtzen dena. Beraz, dakigu tangente alfa izango dela q zati mg. Alfa lortu nahi dugu, beraz, tangente alfa hau bada, esaten dena da alfa izango dela arku tangente hau. Egiten dugu hemen barreoan daukaguna eta ematen digu bat. Zer nahi du? Alfa izango da angelu bat zeinaren tangentea bat balio duen. Beraz, kalkulagailuan egin behar duzuna da sakatu arku tangente normalean kalkulagailuetan agertzen da horrelako zerbait. Edo horrelako minus bat. Bai, tangente teklaren gainean agertzen da hori, normalean shift tekla ematen baduzue, horrekin nahikoa daukazue. Eta egiten baduzue, ikusiko duzue, alfa angeluaren balioa 45 gradutakoa dela. Hau da, alfa da arku tangente bat, kalkulagailuan igual tangente ber minus bat agertzen da, esan dugun bezala, sakatzen duzunean, tangente ber minus bat, emaitza esango da 45 gradu. Fijatzen mazate, tangentea bat, esan nahi du sinua eta kosinua berdin izatea, eta hori bakarrik gertatzen da, alfa 45 gradu direnean. Eta bestetik, nola eskatzen digute kalkulatzea ariaren tentsioa, aurreko ekuazio batean genukan mg zela t bider kosinu alfa, begiratzen bauzue, egin du gana da t askatu, m bider g zati kosinu alfa. Hau etortzen da, lehen hemen zeuden bi ekuazioetatik, bale? Ez dugu asmatu hau. Sartzen ditugu datuak, eta ikusten dugu tentsioa dela 2,18 bider hamar ber minus 3 newton. Bigarren atalean esaten dugute, eremu horretan elektroi bat sartzen badugu, abiodora batekin, eremu indar lerrora beren paraleloan, bale? Askatzen dugu eremu elektroia, eta esaten digute zein abiadura izango den 5 zentimetro ibili eta gero. Esaten digute hasierako abiadura, ematen digute zenbateko distantzia egingo duen, eta galdetzen digute abiadura. Abiadurak ematen badizkigute eta galdetu, energia mekanikoaren kontserbazioa, bai, A puntuan eta B puntuan, energia mekanikoa berdin izango dela, hortik aterako du. Idazten badugu energia mekanikoaren kontserbazioa horrela, A puntuan daukagu energia mekaniko izango da A puntuko energia zinetiko agi potentziala, eta berdina B puntuan. Zein da, izan dezakegu arazoa. Energia zinetikoarekin ez dugu inolako arazoa. Zergaitik ematen digute hasierako abiadura eta eskatzen digute bukarako abiadura. Beraz, bi hauetan ez dugu inolako arazorik. Zer gertatzen da energia potentzialarekin. Normalean, aurreko ariketetan, energia potentziala lortzeko erabiltzen genuen adierazpen hau edo hau. Adierazpen hau erabiltzen genuen, imaginatu esaten zigutenean,
karga sortzaile bat geneukala ez daki non, eta orduan kalkulatzeko energia potentziala beste karga baten ez daki zein puntuan, baina kasu honetan eman digut eremu elektrikoa. Ez daukagu inolako karga sortzailerik adierazpen hau erabiltzeko, beraz, hau ezin dugu erabili. Bestetik, batzuetan, esaten digute, ez daki zein puntutan dago ez daki zen bateko potentziala, eta beste puntuan ez daki zen bateko potentziala. Adibidez, ustut aurreko bideoan orain dela bi bideo horrela egiten genuela. Claro, ematen badigute potentziala eta baita ere elektroiaren karga, hortik lor dezakegu. Baina eski kasu honetan ez digute esaten A puntuan eta B puntuan daukagun potentziala. Beraz, nola konpondu dezakegu egoera hau? Gogoratu behar dugu, hau bezalako ariketetan, zinetan eremu elektrikoa konstante eta uniformea den, badago adierazpen bat erabili dezakeguna, eta da urrengoa. Bai? Potentzial diferentzia berdin minus E bider D. Vale? Beraz, eremu elektrikoaren balio ezagutzen dugu, eta ariketak esaten digu elektroiak 5 zentimetro ibiliko dituela. Beraz, bi datu hauek baditugu. Jakin dezakegu elektroia hasi den puntutik eta bukatu duen puntuen arteko potentzial diferentzia zenbatakoa den. Beraz, jakin dezakegu zenbatekoa da energia potentziala puntuan? Ez. Jakin dezakegu zein den energia potentziala B puntuan? Ez. Baina jakin dezakegu energia potentziala A ken energia potentziala B? Bai, hau ezagutzen dugulako. Eta gogoratzen badugu, energia potentzialaren aldaketa, hau da, energia potentziala B puntuan ken energia potentziala A puntuan kalkulatzeko, egin dezakegu Q bider delta V, hau da, Q bider potentziala B puntuan ken potentziala A puntuan. Gu ez dugu ezagutzen ez potentziala B puntuan, jarriko kilodiago, bai, hau ez dugu ezagutzen eta hau ez dugu ezagutzen, baina hau bai ezagutzen dugu. Beraz, lortu dezakegu hau. Beraz, moldatu barko dugu ekuazioa izan beharrean energia potentziala puntuan eta energia potentziala B puntuan izateko energia potentziala B ken energia potentziala. Txorakeri bat da, azkenean da hau eskuinera pasatzea. Eta datu hori lor dezakegu ezagutzen dugulako delta V hauek biak ezagutzen ditugulako. Beraz, formula honetatik abiatuta egiten badugu energia potentzial B ken energia potentzial A, geratzen zaigu hau ken hau bestaldera pasatuta, begiratu eta horrela geratu zaizue. Energia potentzial B ken energia potentzial A esan dugu dela energia potentzialaren aldaketa. Energia potentzialaren aldaketa esan dezakegu dela karga potentzial diferentzia. Eta potentzial diferentzia gogoratzen eremu elektriko konstante eta uniformea dela, minus ED denez, hau geratzen da minus Q bider ED. Beraz, minus Q bider ED, hau, izango da, hau, bat zati bi M atera dut faktore komun bezala, eta gertzen zaigu V karratu ken VB karratu. Beraz, emetik abiatuz, lortuko dugu zein den B puntuko abiadura. Emetik abiatuta, egin dudan izan da. Bueno, nik eta bain, hauskatu dut, eta eskerra, hau izango da, hau bider bi, zati M, vale? Hau geratzen zaigu. Orain, negatibo hau bestaldera pasatzen badut, hau bihurtuko dut negatibo eta hau positiboa, hau da lekuz aldatuko dut. Negatibo hau ez da desagertu, fijatzen bazarete, lehen da zen aken B, eta orain da bekena. Beraz, horrela daukagu. Orain egiten dena da, hau negatiboa dena, bestaldera positibo bezala pasatu, eta eskenik karratu aukentzeko, erro karratua. Beraz, ja lortu V beren adierazpena, eta egin behar dugu gauza bakarra da, hemen zenbakiak sartu. Bueno, datua sartzen dugu, VA datuak ematen, ariketak ematen digu datu bezala zein den hasierako abiadura, gero hemen jartzen dugu bi, karga, bai, elektroia denez karga negatiboa da, 10 berriro izango da eremu elektrikoaren intentsitatea, hau izango da distantzia, 5 zentimetro da 5 bider 10 per minus 2 metro, eta azkenik elektroiaren masa hemen jartzen dugu. Hau emoten digu hau, adierazpen hau emoten digu hau, 12 eta 13 denez jarri behar dugu berretzaile berdinak, kasu honetan 12 erabaki dugu, beraz, hau 12 pasatzeko, hau handiagotzen dugu, 17,6, orain bai berretzaile berdinak okatenez, 25 ken 17 ken 6, 7,4, bider 10 berra 12, egiten dugu honen erroka erratua, eta lortzen dugu hurrengo adierazpena. Hasiera batean zeukan 5 bider 10 ber 6, eta bukaeran dauka 2,72. Hori nahiko normala da, segu ari esaten da elektroi bat karga negatiboa daukana eskuinera eramaten dugula. Eremu elektrikoa eskuinera badoa, horrek esan nahi du karga positiboei indarra egiten diela eskuinera, baina karga negatiboa bada gure kasuan bezala indarra egiten dio atzera. Beraz, gu ari gara mugitzen elektroi bat korrontearen aurka. Elektroi izatez eskerreran joaten bada, abiadura irabazten du. Aldiz eskuinera egiten badu, azkenean gertatzen dena da, balastatze indar bat jasotzen duela, mugitzen da eskuinera, baina indarra eskerrera egiten dio, beraz, energia sinetikoa galduz joango da, hau izango da kotxe bat balastatzen baduenaren berdin-berdina.